galdetu dit, bera, baki. Galdetu aldizuan. Bai. Nahi esatzen dira, eta zuretzen nahi esan. Ez, azkenean ez ditu da harrapatu, ez dut harrapatu. Ja, bera baki, zerkezko. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jaunak zuekin, semideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko.
pozgarri hauek, egizu oroigarri horietan aitortzen duguna, bete dezagula beti gure egitzetan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, Felipe bajó a la ciudad de Samaria y predicaba allí a Cristo. El gentío escuchaba con aprobación lo que decía Felipe, porque habían oído hablar de los signos que hacía, y los estaban viendo. De muchos poseídos salían los espíritus inmundos, lanzando gritos, y muchos paralíticos y lisiados se curaban. La ciudad se llenó de alegría. Cuando los apóstoles que estaban en Jerusalén se enteraron de que Samaria había recibido la palabra de Dios, enviaron a Pedro y a Juan. Ellos bajaron hasta allí y oraron por los fieles, para que recibieran el Espíritu Santo. Aún no había bajado sobre ninguno, estaban solo bautizados en el nombre del Señor Jesús. Entonces les imponía las manos y recibían el Espíritu Santo. Palabra de Dios. San Pedro apostoloaren epistola. Zenide Merteo, gora ezazue jabea, Kristo, zuen bihotzetan, eta preste gondeki zuen itxaropenaren arrazoi bidea emateko, eskatzen dizueten guztiei, baina era honean eta berberuren, barrena garbi duzuela. Horrela, zuen kontra esaten dutena, lotxagarri gertarakien zuen kristatzen erabide ona itxusten dutenen. Hobe da, jangoiko akara nahi badu, ondo eginez nekeak izatea, gaizki eginez baino. Kristok ere heriotza jasan zuen pekatuengatik behin betiko, zintzoak zintzo ez direnengatik. Gu jangoikoaren gana erantzun. Heriotza jasan zuen bere gorputzean, baina bizia hartu zuen berriro espirituarengatik.
Jauna zuekin Jesu Kristoren evangelioa sakuaren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, maite banauzue beteko dituzue nire aginduak, eta eskatuko diot nik aitari, eta emango dizue beste laguntzaile bat, beti zuekin egon dadin, egiaren espiritua, munduak ez dezake hartu, ez baitu, ez ikusten, ez ezagutzen. Zuek bai, ezagutzen dutuen, zuekin bizi baita, eta zuen artean baitago. Ez zaituztet umezur utziko, etorriko natzen zuen laister, munduak ez nau ikusiko, zuek bai ikusiko nau zuen, eta biziko zerate, ni bizi bai naiz. Egun hartan ezagutuko duzuen, ni aitagan nagoela, eta zuek nigan eta ni zuengan. Nere aginduak hartu eta betetzen dituena, hori da ni maite nauena. Eta ni maite nauena maiteko du nere aitak, eta nik ere maiteko dut eta agertuko natzaio. Jaunak esana. Aiatu da egun handia, Gaztek, Kaiet, Kaioki, eta Odei, eta Eneko Taniko, zorionak egun handia da. Zuentzako eta baita ere guztiontzako, zuen familikoentzako, jakina, baina parrokia ere famili bat bezala gea, parrokia, eta guretzako, derontzako oso pozgarria da. Zuetako hiru behintzat, ni bataiatu zerate. Uste beste bi sotilen bataiatu zeratela, baina uste ditu eta Odei sotile, eta besteak bataiatu zituztetan. Eta gauza erra da guretzako ere. Aurrera goaz, aurrera zoazte, eta pentsatu gara gure bizitzare horakoa dela. Aurrera eta gauzak, eta baino ez ditugu aztu behar sekulan gauzarek importanteena, zeintzuk dira. Horregatik, halako egun konkretu batzuk gelditzen dira seinalatuta. Eukitzen ditugu bihotzean bezala gordeta holako egun berezia. Eta horkoa beti euki gogoan. Ez bakarrik, gaurko festa, baita ere, baina bereziki gaur sentitzen dezuen poza, ilusioa, Jesusen adiskide izatekoa. Hori da gauzak sekulan aztu behar ez duguna. Eta munduan aldaketa asko egon daitezke, ez dakigu etorkizuna nondik nora joango den, ze gauzak pasatuko dira mundu hontan, baina gauzak garbi eduki. Jesus beti zuen adiskide izango dezue. Eta hori ez aztu. Ez dakigu, nora joango zeratek gero bizitzera, zer gauzak astuko dira, Euskal Akaso beste planetaren batean biziko gara, baina Jesus beti egongo da gurekin edozein tokitan gaudela. Hori ez aztu sekulan. Horregatik, gaur entzun dugu evangelioan, nola esaten digun Jesusek, esaten zien bere ikaslei, baina bere ikaslei esaten ziena guri ere esaten dugu Jesusek. Eta esaten zien bere ikaslei munduak ez dago ikusiko, baina zuek bai ikusiko nauzuen. Nola ikusi dezakegu Jesus? Ez gure atzaren ikusten dugun bezala, baina bai fedearen bidez. Eta Jesusek erakutsi digu halako egoera berezi batzuetan bera ikus dezakegu. Lehenengoa da Eukaristian. Bera gelditu baita bere gorputz eta odolean gauzue lehenengoan izateko dezu Eukaristia. Eta zuen bihotzean izango dezuen Jesus. Hemendik aurrera, elizera etortzeraten guztutan, komunio hartu dezakezuen eta berari errezatu. Esan genezake, bere adiskide azeratenetikan, baina oain adiskidetasun horrek aurrera pauso haundi bat egingo du. Ez da dena moratzen, gero segitu bat dezue, bizi guzti, berarekin, gero baita ere sendotza etorriko da, gero zuen bizitzan aurretik, Jesus horrego da. Baina, leheneko tokia, Jesus harki dezakegunak Eukaristia dugu. Bestaldetik ere, bere hitza entzuten dugunean evangelioa, entzuten dugunean Biblia irakurtzen dugunean, pentsatu behar dugu jainkoak hitz egiten dugula. Bere hitza entzuten ari gara da. Horregatik hor ere ikus dezakegu Jesus. Bestaldetik ere, otoitzean, otoitz egiten dugunean, Jesusekin hitz egiten dugu. Horregatik pixkat esango dizuen, lenguan esan dizuena,
ze otoitz egin behar dituzuen, komunio hartzen duzuen aldiok horretuko zeate, baina garez esan duzuen. Eta otoitzean ere Jesusekin tratu eduki dezakegu. Gero Jesusek ere erakutsi zigun bat oso importantea, eta da norbait premian dagoenean, norbait sufritzen ari denean, harri lagunduz Jesusi laguntzen diogu. Hauetako txiki bati egin zeniotena, niri egin zenidaten. Hoxe da Jesusek erakutsi zigun. Orduan ikusten badugu norbait dagoela goseak amaratzen, edo dagoela triste, dagoela gaixorik, eta gu saiatzen gara laguntzen janari pixkat emanez, konsolatuz, bisitatuz, edo dei bat, edo bideo llamada bat eginez, izango da modura, ari gara Jesusi egiten hori. Eta Jesusekin elkartzeko eta Jesus ikusteko beste modu bat. Sufritzen ari direnetan, gaizkin daudenetan, premian daudenetan. Jesus ere hartu dezakegu. Eta azkenik berak esan zigun, bi edo hiru edo gehiago bere izenean elkartzen geranean, bera beti egongo dela gurekin. Eta hemen ere, hala dago Jesus gurekin oso kontentu gaurkoan. Gogorazten dizuet, zer egin behar dugu, Jesus hartu, eta gero berarekin hitz egiteko. Aurreneko gauza beti eskerrak eman behar dizkiogu Jesusi. Gure gana etorri delako, hainbeste gauz ditugulako, bera ezagutzeko aukera izan begulako, daukagu familiangatik, hainbeste gauzetatik eskerrak eman behar dizkiogu Jesusi. Bigarrena, eskatu behar diogu barkazioa, beti dena izegurako egiten. Eta azkenik gauza onak eskatu. Berarekin hitz egin, dituzuen kezkak, dituzuen pozak, konpartitu Jesusekin. Berak nahi du, guk modu hortan berarekin hitz egin ezaguna. Zorionak, gaztek, eutxi eta seituko dugu mezakin, behar bakizuen, bizi guzti gaurko sentimendu eder hauek gorde bihotzean.
dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko hitzetan bereziki, Javier Otamendi Balda, 95 urte hilda, eta baita ere Juanita Telleria, hemengo parroko izan duzen, Fernando Razkide ama, eta aste honetan hil dena. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Igo betezu gana jauna gure otoitzak eta opari eskaintzak, zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentuak hobeto ospatitzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskaina izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ez ere zurik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu gariro biziaren betean. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingelu guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren orespena kantatzen. Thank you.
Eta orain bizituko dugu bezako parterik importanteena hasi. Goainen konsagrazioa. Odia eta ardoa bilakatuko dira Jesusen gorputz eta odol. Zuek gaurkoan aurreneko aldiz hartuko duzu. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiako hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok puntatik. Hau bere gorputza data zuentzat emango dira. Era berean afalondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio puntatik. Hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori gare. Eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, gaur lehenengoz eukaristia hartuko duten, Kaiek, Jokin, Odei, Eneko, Bitor, gure semina dukenen. Zure familiaren mailan, ogi bizi emailea eta salvamenaren kaliza hartzera deitu dituzu. Egizu, azten joan daitezela etengabe, zurekiko adiskidetasunean eta elizarekiko elkartasunean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak. Bereziki, Juanita, Javier, eltene zuen familikoetako guztik, eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guztio betiko bizian irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen.
atera gaizko gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea, gure egunotan, zure errukiari eskertekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure semala apostoluei pakea, uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Sí, es lo carto, ¿eh?
egin dezagun otoi. Jaiko ahalduzu beti erekoa, betiko bizikako sortu gaituzu Kristoren biztueran, ugari itzazu dugan bazko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera jarari salbagarri honen gitarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zorionak, gazte, oain ebenkazen ondoren, amabukinari loreak eskainiko dizkigu, eta enaitzeko lehenengo komuniari egizun arriben, enaitzek, eta eskerrik asko denoi, katekistari, eleni, korukoei, familikoei, danoi eskerrik asko, eta danoi zorionak. Dedikazio eman, godizuetuan, egun ederra pasa dezazio da guztio, eta gero amabukinari katatuko dugu. Jauna zuekin, dedikaz zaitzatela kainko parkatu abisu bat, datorren larun batean, gauguruza izango da, iluntzeko bederatzitan. Jauna zuekin, dedikaz zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Thank you.